Makilaren zehaztasunak entzun ondoren, pilota jokoarenak eskatuko dizkiogu Iribarreni. Pilota joko bitxia Iribarrenek deskribatzen diguna. 8 pilotari dira, 4, 4ren kontra. Laukoteak aurrez aurre jartzen dira eta gutxi gora bera tenisean bezala jolasten dute. Sakea, hiruoin baten gainean txertatutako enbor batean botatuz egiten da. Eta jokalariek eskuan larru gogorreko guantea jantzi ohi dute. Entzun, entzun Iribarrenek nola deskribatzen duen. Perkain eta azantza, Euskaldun herrian, aipatzen dira nola errege Frantzian. Euskarak dirauen bitartean, horien bien izenak kausituren mendietan beti oihartzunak. Mende guztiek dute bere pilotari, hobekien direnak mende honetan ari, Kaskoina, Arriage, Belxor, Detxepare, Kamio, Iribarren, Diursebe ere. Lehenak, orotarik hartza dirudi. Bigarrenak, gorputzez ez zorrik inori. Hirugarrenak, ditu espaldu azkarrak, laugarrena bestitzen bisaia ederrak. Bost eta seigarrena, apezak baitire, euren doai ageriko ez isiltzen gara. Horiek guztiek badute gorputzean indar. Pilotari handiak zaitxu izan behar. Edozeinek jo duke pilota poliki, baina flakoak ez du iraunen luzeki. Agertzean launaka 8 pilotari, gazteriak ematen dio irrintziari. Irrintzia baita bozkarioen gaina, euskaldunen artean kanta pizten duena. Laster kizkola denak doaz isilduaz, oroitzean jendea botearen oiuaz. Korputzez alagogoz, plazan da ematen, jan edana ere da handenika azten. Etortzen da orena, zeinetan pirpira edatzen baita isil barnez, bira-bira. Pilota da bilairez, ezin baretu inon. Gibeletik igortzen, barne ezin egon. 5, 6 aldiz erortzen eskularruz joa, apaletik duela ziztuan egoa. Altxatzen da zerura, ostadar bezala, arkurik ederrena egiten duela. Puru guztiek betan diote begiratzen, ez kerreskuin direla arekin itzultzen. Gibelekoak badu aldia jotzeko, ura begi guztiek dute bilatuko. Erreferan sartzean urrundik pilota, begiek berriz araber eta harrapata. 8 pilotariak oinen puntetan dira, pilotari segitu beharrean baitira. Etortzean pilota eder besora, friskan igorriko da beherekoari. Aire harraraziz etorri bideaz, nonbait sartu den arte, austalle kolpeaz.